Noizbait pasa zaizu lagun batek zerbait egingo duela agintzen dizula, baina zuk barru-barruan badakizu ez duela bere hitza beteko? Adibidez, beti berandu iristen den lagun batek esaten dizu: bihar, bai edo bai, garaiz iritsiko naiz, benetan. Eta zuk bale esaten diozu, baina badakizu ez duela hitza beteko. 1000 aldiz berdina esan dizulako eta ez duelako inoiz bere hitza betetzen. Gaurko parabolan, gizon batek zerbait egingo zuela esan zuen, baina azkenean ez zuen esandako ezer egin. Goazen, bi semeen parabolak aztertzera. Jesusek esan zien, ea zer iruditzen zaizuen. Gizon batek bi seme zituen. Batarengana joan eta esan zion, seme, oa gaur maastira lanera. Hark erantzun zion, ez dut nahi, baina handik berehala damutu eta joan egin zen. Bestearengana ere joan zen aita eta gauza bera esan zion, eta hark erantzun, banoa jauna, baina etzen joan. Masti baten jabea den gizon batek, dituen bi semeri lanera joateko esaten die. Lehenengoak ezetz esaten du, ez dela lanera joango. Denbora gutxira aitari esan dionaz damutu eta lanera joaten da. Bigarrenak aldiz, joango dela dio, baina azkenean ezer. Parabolako aita jainkoa da, eta berak ere bi seme mota dauzka. Batzuk hasieran bere esana ez dutela beteko esaten dute, baina azkenean damutu eta esandako guztian obeditu egiten diote. Aldiz, beste batzuk jainkoak esandako guztia egiten dutela diote, baina azkenean ezer. Parabola honek beste batzuek bezala erakusten digu jainkoak gurekin nahi duen erlazioa aitak semearekin duen erlazio baten antzekoa dela, eta ez esklabo eta jabe batek dutenena bezalakoa. Aita eta semea batzen dituen lotura maitasuna da, eta semeak libreki aitak esaten diona obeditzea erabakitzen du. Aldiz, esklabo eta jabe baten artean ez dago inongo maitasunik, eta jabeak zerbait agintzen duenean, erabakitzeko inongo aukerarik gabe, beldurrez agindua betetzen du. Jainkoak sortu gintuenean, posible zuen beti obeditzeko programatu, baina berak ez obeditzeko askatasuna eman zigun. Zergatik egin zuen hori? Ez altzen errazagoa denak obediente izatea eta listo? Gauza da, erabakitzeko aukera ez dagoenean ezin dela maitatu. Zergatik? Bakarrik obeditzeko aukera duzulako. Baina ez obeditzeko aukera baldin badago, obeditzen baduzu, ez obeditzeko askatasuna izan arren, maitasunez obeditzea erabakitzen duzu. Ezinezkoa da maitatzea erabakitzeko askatasunik gabe. Goazen ikustea parabolak duen bukaera. Zuen ustez, bietatik zeinek egin zuen aitaren nahia. Lehenengoak erantzun zioten. Jesusek esan zien, benetan diotsuet, zergalariak eta emagalduak zuek baino lehenago sartuko dira jainkoaren erreinuan. Izan ere, etorri zitzaizuen Joan bataiatzailea jainkoaren nahiari dagokion jokabidea azalduz. Eta ez zenioten sinetsi. Zergalariek eta emagalduek ordea sinetsi zioten. Eta zuek hori ikusita ere, ez zarete aldatu. Oraindik ez diozue sinetsi. Judutarrak obedituko zuela esan zuen semea dira. Zergatik, judutarrak jainkoaren bideetan zeuden, eta bera beti obedituko zutela esaten zuten. Joan bataiatzailea eta Jesus etortzean, eta hauek jainkoak beraietaz espero zutena esatean, ez zuten obeditu. Aldiz, prostituta eta zergalariak gizarteko bekatarienak jainkoaren gandik urrun bizi ziren. Baina Joan bataiatzailearen mezua entzutean onartu egin zuten. Orduan, parabola honek erakusten digu bizitzan zehar askotan jaunari ezetz esan arren, horrek ez duela esan nahi, ez digula beragana itzultzeko aukera ematen. Iritziz aldatzeko aukera dugu, eta jaunak beso zabalik hartuko gaitu.
Iritziz aldatu zuen semea, zergatik damutu zen. Konturatu zelako aitaren esana betetzen, baino hobeto, etzela inon egongo. Espero dut, zuk ere, Jainkoa obeditzeko erabakia hartzea. Hurrengo bideoan, nekazari hiltzaileen parabolak eskutatzen dituen, irakaspen harrigarriak aztertuko ditugu. Etzazu galdu, Jainkoak bedeinka zaitzala lagun.